Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Salakaluko xurbilloan Salatari, ontakatilu Salatari, ontakatilu Salatari, ontakatilu Salatari, ontakatilu Salatari, ontakatilu Atxaldeon! Kaixo, kaixo eta kaixo, zumarrak! Zer modu zaudete? Iago, zer modu zaudete? Posten nahi zaizue, zer ikuskizun aparta ikusteko gogoz etorriko zineten ez da? Aizue, betean asmatu duzu elkarrekin primeran pasatuko dugulako, ziur, seguru, Arranoko la baina Pepillo Bonanza. Esnatu alperrontzi moñoñoak. Egibistan daukazue, bufalo bilen ondorengo zuzena. Eta ze txolokeria egin behar duzu orain, artista? Nire punteria bikaina erakutsiko dizuet. Ados? Aizue barkatu, baina belarria zikin xamarra daukan. Ikusi nahi alduzue, hori da. Ikaragarria da Euskal Herriko aurrek, nola maiten hauten ikustea. Señora. Tira, beroketa laburraren ostean, orain banoa. Bufalo askondo hartaburua jauna, uste dut betaurrekoa behar dituztula, Katxondo gutxiago. Nik ez dut betaurrikorik behar. Ikusiko duzu. Argi dago, latak urruti egi daude. Horrela ezinezkoa da asmatzea. Impiusiblea. Ja eta ja. Ekarri hori. Eta ikusi. Zer iruditu zaizu, Bufalo? Bueno, argi dago.
txiripa hutsa izan da. Ixo kokolo, eta karri zosketak utxa, bestela aurrengo tirua zure ipurdiaren erdian izango data, Ai, ene, aizue deskuiduan ez zizuen Pepitoren tiroren batek emango, ez da? Seguru? Ai, posten naiz, aizue, ambulantzia deitu behar ez diogunez, zozketarekin hasiko gara. Aizu barkatu, niztu marragako bakeroen laguna naiz, Eta begira, azte bakero kuadrilla dugun hemen. Ia, talde gorriarekin hasiko gara, beti bezalaxe. Ja, nor dugun... Ja, Iñigo, Idiakez, azkarate! Azkar, Iñigo! Aupa, korrika, Iñigo! Ja, Iñigo, Idiakez, hementxe dugu azkenean iritsi zara. Aupa, Iñigo, atxaldeon, zemuz? Ondo, aizu Pepito baino punteria hobi aukiko ezu, ez? Bai, seguru, ez da zaila, Ia, talde gorria osatzera guazain. Ia, hauxe. Ia, Josu Ruiz! Aupa, Josu! Azkar! Hori da botel! Hementxe daukago Josu! Aupa, Josu, atxaldeon! Zemuz? Ondo. Ondo? Bazkalduta, torreko zinen, ez? Indartuta, bai? Ederki lagunok talde gorria osatuta daukagu. Eta orain talde urdineko lagunak ezagutuko ditugu. Mikel Idiakez! Zalditik erori zara, Zer moduz, ondo? Ondo. Bizikleta eramateko gogoz? Bai. Bai. Hala behar zaitugu, motel. Ara... Julián Marco! Julián, zure hortegi ikusi nahi dugu, zer moduz? Ondo. Zaletu mordoa daukazu zukora aurrean, Hombre. Zeintzu dira? Joseba, Soto, Miguelis, Xabi, Vale. David eta Villanueva. Vale. Bueno, ikusi duzue, talde urrinak zaletu mordoa daukala gure publiko artean. Eta orain, gure lehiakideen punteria neurtu behar dugu, baina badakizu lehenago entrenatu, prestaketa batzuk egin behar ditugula, eta bere alaxe eukiko gaituzu hemen, Ez joan, gero arte! Oso, guazen! Kaixo kuadrilla, aurreta gazte, senerreta emazte, denok ondo altzarete? Eta amonak? Zer moduz dira amonak? Niri amonak izugarri gustatzen zaizkite, Batez ere, opariak bidaltzen dizkidatenean. Amonak preziosoak dira. Aitzonak ere bai, baina ez hainbeste. Hiri amoinak asko gustatzen zaizkik, bai, eta txiribit hori dirudienez, parranda eta festa gustatzen zaio, Erronizero edo Rosinoriomte potoloa, erdikuloa egiten ari da berriro, Sei gaizki dantzatzen duen ez da? Aizue, argi dago, Hau dantzari hona bada, ni naiz, antzuolako pospolina. Oso arrotuta ikuste haute, mirri oso arrotuta. Baina tira, hain konbentzitua goenez, badakit, aurkidantza txapelketa egingo dugu, ondo? Ondo, estupendamente! Zuek oroitu zeintzu diren aurkidantzaren mamiak, Adibidez, gu soinua hasten denean, musika hasten denean, gu dantzan hasiko gera aurkien inguruan. Eta musika bukatzen denean,
zutik gelditzen dena, kanporatua izango da. Hori, Kanpora geratzen dena, kanporatua izango da. Txiribiton! Zerbait asmatu behar dut. Trampa! Izugarria izan da. Hui! Txiribitonek ostiko eman dit hemen, belaunean. Eta betirako elbarri utzi nau. Penalti! Ze? Nola? Kanporatua nagoela? Supermirri kanporatua? Maximegamirri kanporatua? Ze ustero, ke? Hipopotamo ergel horrek, txartel gorri zistrin batez ikaratu egingo nagoela? Nahikoa da, Txiribiton, nahikoa da, bestela, hau, jolas baduk, adiskide arteko jolasa, eta ez hirugarren mundu gerra, Begira, gauza bat egingo dugu, lehen bailen kantuen hasiko gara, bestela, bi astakillo profesional hauek hemen boseoan hasi baino lehenago hasiko baina ze kantu kantatzea aukeratzea, falta zaigu, bai? Openaz, potolonek zona biatuta utzik nahin, Itxarrak eta artitxarrak ikusten ditiat. Merri, bengoatik ideia zoragarri bat eman didak motel. Badakit zea besti kantatuko dugun. Izarrak? Izarrak direnean, ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Izarrak direnean, ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Ai, zerua irrifarrez. Ai, zerua irrifarrez. Uda berri denean, tristurarik ez eta lore denak kolorez. Ai, lore denak kolorez. Ai, lore denak kolorez. Eguzkia denean, olaturik ez eta itxasoa arrainez. Ai, itxasoa arrainez. Ai, itxasoa arrainez. Haize gozo denean, bero handirik ez eta mendian atseginez. Ai, mendian atseginez. Ai, mendian atseginez. Lagunak garenean, aserrerik ez eta denok alaitasunez. Ai, denok alaitasunez. Ai, denok alaitasunez.
Ederki! Orduan, nire agindu guztiak beteko dituzue, ezta? Tira, hasteko, esango aldidazue nola egiten duen astuak? Ozenkiago mesedez? Osongi! Eta orain, esango aldidazue nola egiten duen txerriak? Altuxeago favorez? Osongi! Prefecto! Eta orain, kapazak altzarete behiak nola egiten duen asmatzeko? Berriro arren! Primeran! Zuek zarete animalia puskak zuek! Oi! Ondo pentsatuta! Zintzotasun eskola iriki beharko dut hemen! Zumarragatar guztiak baso pizti bihurtu baino lehen! Apa, Laurok! Gaurko semifinalean lau morrosko itxuroso aizue ikazki jantziarekin jolasean hasteko prest. Lehenengo lehiakideak Inigo Idiakez izena du, ezta? Bai. Realeko futbolari oiak bezala, ezta? Bai. Aizu, gauza bat, nik badakit instrumenture bat jotzen duzula. Zein? Gitarra. Gitarra? Eta gitarrarekin zea bestiak izu jotzen? Adibidez, Zorionak eta... Zintxan. Zintxanena bai? Tira, ez dago gaizki, Eta, bigarrengo lehiakideak, Josu Ruiz izena du, ezta, Josu? Bai, Ruiz pelotaia bezala. Zuri pelota gustatzen zaizu? Ez, zuri ze kirol gustatzen zaizu, ja, esan. Beisbola pixka. Beisbola? Tira, ez dago gaizki, Bueno, txalba baientzako eta ia sorte bakaten, Oso eta hona hemen talde urdina. Nor da talde urdineko lehenengo partaidea? Julián Marcos. Julián Marcos, zenbat urte dituzu? 11. 11 eta zein da zure zaletasunik handiena? Matematikak. Matematika, gara, zergatik? Oso errezak direlako. Oso erresa direlako, ara, hori da erantzuna, motel. Eta nor dugu bere taldekidea? Mikel Iriake. Barkatu? Mikel Iriake. Hori da, motel, haze birikak. Eta zer egiten duzuzok aste bukaeratan, Mikel? Margotu. Eta jolastu ere bai? Bai. Zertara? Jostailukin. Jostailukin, oso ondo, motel. Ba, ezagutzen dugu talde gorria, ezagutzen dugu talde urdina, txalo handi bat beraientzat, mesedez. Eta datorrela gure izar handia, Felipe! Ara, bitxe dago gure Felipe! Ia, guazen pixkanaka gure lekuak hartzera, hementxe. Hoixe, Inigo, zure txanda da, preparatuta, bai, ezta? Ba, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean! Iepa, haupa Inigo, animo! Bat, primeran, ia ba, bi, osongi! Ia, iru! Izugarri ondo zabiltza, lau! Ia ba, bost! Osongi Inigo, haupa! Sei, animo, zazpi! Ia, zortzi! Primeran zabiltza Inigo! Behatzi! Ia, hamar! Eta, iepa! Amaika! Amaika sartu ditu eta da ikus dezagun Josu zer egiten duen. Beraz, Josu, hartu zure lekua, hementxe daukazu, hortxe, konzentratu eta animo nahi duzunean. Iepa bat! Oso ondo! Ui! Animo, Josu! Ui! Ia ba, bi! Osongi! Iepa! Iru! Bika izalitza, Josu! Lau! Iba! Bost! Ia ba, ui! Zepena! Sei! Bai! Animo, Josu! Zazpi! Aupa, Josu! Ui! Ia ba! Zortzi! Primeran, Josu! Osongi hain duzea, Josu zortzi sartu ditu eta talde gorriak bukatu du, beraz, lasai eseri, deskantsu bat hartu, eta orain, talde urdinaren txanda da, jaba? Julián eta Mikelen txanda! Animo, Julián, hartu lekua, eta animo nahi duzunean! Jaba! Jaba! Ui! Bi! Primera!
ditu, eta orain Mikelen txanda da, beraz? Mikel, animo, nahi duzunean! Venga! Iepa! Animo, Mikel! Iepa! Oda, bindarra goten! Iepa! Konzentratu eta lasai! Aupa, Ui! Mikel, Animo, segi, Mikel, segi. osando! Iepa! Ondo. Uepa! Venga, ema, Gure ema. trena buskatu gabe, Mikel! Ba! Primera, nola ba! Ia ba! Ui! Animo, Mikel! Bi! Osongi! Ondo. Ia ba! Iru! Izugarri ondo zabiltza, Mikel! Ui! Ia punteria hori! Aupa! Ui! Aupa! Ui! Oso Osongi, ondo. Mikel! Bukatu duzu! Guazen danak aurrera! Guazen danak aurrera! Ia ba, lagunok! Batzen gure lekoak hartzera, eta etorri, mote, etorri honea! Ia, semifinala bukatu da, eta hauxe gertatu da. Lehenengo talde gorriak, Iñigok 11 sartu ditu, eta Josuk berriz 8, beraz guztira 19 puntu dira. Zoriona behaiei! Oso ondo! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, Mikelek 3 ikatzpusketa sartu ditu, Julianek berriz 9, guztira 12 ikatzpusketa, eta talde gorriak jokatuko du Finalera pasatu gara, beraz, Baina kalera. hemen oparia mundu guztiarentzako daude, Tori Julian, Tori Mikel, opari banatzuentzako, eta zuen lagunen txalo ahaztezina! Hori da, beraz, kaleratuek merienda hartu dezakete, baina finalistek gogor entrenatu behar dute, Venga, gero arte! Agur, gozen! Ikarri alkiak, ar! Ergi, utzi alkiak, ar! Arriz, hor. Eta orain, ospa, ar! Eta orain, kontu bakarra falta da, denok ezagutzen ditugun bitxotxolapikoak, hemen azaltzea! Zer, Mirri, berriro ere aulkidantzan aritzeko gogoarekin, ala? Ez altzaik lehengo porrotarekin nahikoa izan? Lehengokoa ez du porrota izan, Konpota baizik, Zuek bio nire kontra egintako konpota itzela, Baina orain, jolastuko gaituk tramparik gabe, Zuek alduetanik irabazi, hori izango da, arau nagusia! Fumando espero al hombre que yo quiero. Tira! Zaudete. Ni eserita nago, Mirri ere eserita dago, Txiribiton zutik dago, Txiribiton kanporatuago! Ja. Morresko, esalduk euskaraz ulertzen, kanporatuago, kanporatua! Tira, Txiribiton. Irabazten jakiten duan bezala galtzen ere ikasi behar duk, mozel? Horixe! Iso, Txiribiton, potolon! Tira. Erne orain, Mirri, orain aulki bakarra zegok, eta 2 dantzari daude. Beraz, zutik gelditzen dena, galtzailea izango da. Horixe, kanporatua geratzen dena, kanporatua izango da. Hori da, beraz, musika! Maestro!
Non dago aulkia? Aulkia non da? Hementxe! Justo nire ipurdiaren azpia! Irabazi diat! Jupi! Gora Mirri zestalari! Eixe. Hemen zerbait arraroa gertatu da, ezta? Txiribiton, ik zerbait arraroa ikusi alduk? Txirri, mozolo aurpegia geratu xai! Bai. Alaxe duk, bai. Tira, zorionak eman beharko dizkiat beraz, zorionak. Txirri, nik ez diatire zorionik nahi, Nik saria beharriat, sari pomposoa, sari moñoñoa. Saria, Saria. pamparroi. Ei, bai. Segituan jasoko duk, Mirri, ondo merezi duan saria. Txiribiton, entzunzak. Entzunzak, Txiribiton. Ago isilik, tira, entzunzak. Txiribiton, begira. Entzun. Mirri! Segituan jasoko duk, merezi duan saria. Txiribitonek ekarriko dik. Ator. Ator. Saria, Bai. Eta nolako saria izango dea? Gauza bakar bat esango diat. Zabaltzen duenean, bihotzak estanda egingo dik, Mirri. Opera txiribito! Batzuetan hipopotamoko koloa baina esan bihotzona daukak, Hau da sari monumentala, Sari ederra, Ze piso du, bueno. Arieta, Jose, irikiko aldut? Baia, 1, 2, eta 3. Pelas! Zer, Mirri, gustatu altzaik saria. Baina, Zertzen hori, ire kategoriako trampatiek merezi duten saria, horixe. Xatarra, Joan, xatarra, itxusi mortala! Horixe, Txiribiton, a fastidiarse. A fastidiarse? Esaldia ere lapurtu diezu, Bosta hola, Mirri. Begira, behinko batik Txiribitonek eta biok ondo asko pasadiagu barre berrak egin dizkiau. Pentsa, Japonian ere, honezkero, entzun dute gure barren oihartzuna. Errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan, errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Laran lara, laran lara, laran lara, laran lara. Bizitzan oihartzuna
gara jota fuego entrenatzen, Pepito entrenatzaile genuelarik, eta orain hemen gaude, finalean. Nola ez, nola ez. Lehenengo partaideak Inigo Iriak ez izena du. Sopa jate ikaragarri gustatzen zaio, aizue. Gitarra primeran jotzen du, eta futbolean golaina ikatz sartzen badu gaur, ez da makali biliko, txalo aberetzako! Ondo, eta bigarren finalista, Josu Ruiz Zumarragatarra dugu. 10 urte ditu, eta beisbola ikaragarri gustatzen omen zaio, baita bideo jokoak ere, eta ikastolan ikasgairik gogokoena, gimnasia da. Eta bai, bere gurasoak, anaia eta ikastolako lagunak, agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da berarentzako. Ondo, eta datorrela gure tren maitea, Felipe! Hala badator, Felipe! Ia ba, finalarekin hasiko gara orain. Inigo, finalarekin hasteko prest, bai ala, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean. Haupa, Inigo! Ui! Animo, Inigo! Iepa bat! Bi! Primeran! Hiru! Izugarri! Lau! Songi! Bost! Bikain! Ui! Ia ba! Sei! Ui! Zazpi! Zazpi azkenean! Zortzi! Osongi! Bederatzi! Hau punteria botel! Hamar! Inigo! Primeran ibilitzea, hamar ez da bat ere gaizki, Eta orain Josuren txanda da, beraz, Josu? Venga, Josu, zure txanda Hartu markatik, zure lekua, eta animo! Iui! Aupa! Animo, Josu! Iui, bat! Hasi zea! Ui, bi! Ia ba, hiru! Ia ba, lau! Osongi! Ui! Ia ba, punteria hori, Josu! Ui! Ia! Bost! Sei! Primeran! Zazpi! Osongi, Josu! Zortzi! Jesus Motel! Bederatzi! Primeran dago, behatzi! Dana gozen aurrea! Ia ba! Gozen aurrera, lagunok finala bukatu da, eta hauze gertatu da. Azte finala, nahiko paretzatuta ibili da, Inigok 10 sartu ditu eta Josuk berriz bederatzi, beraz, gaurko garaia Inigo du txalo beretzako! Ondo, eta orain gure lagune, beraien opari ikaragarriak jasoko dituzte, ara! Iago opariak! Hemen txiraude opariak! Ondo, Josuk raketa zoragarria beramango du opari etxera, eta zuen txalo aztezin hau! Eta gure garaiaren zat, txirrinda zoragarria! Zorionak eta txalo beretzako, Eta lagunok, final gogor honen ondoren neka egin daude, baina jolaserako indarrak aterako ditugu nune. Gero arte, agur! Agur! Gantzurizketarako trenu irtetzea da. Seri 11. trenbidea. Lorategietarako trena irtetzea da. Seri 11. trenbidea.
Gantzurizketarako bidaiariak zeri 13. trenbidera. Gantzurizketarako trenak ihes egin zuen. esaten duenean... Hori da! Bistakoa da eskola honekoak zaretela. Txalo beroa merezi duzue. Bai, jauna. Hala ere, badago, edukazioa zer denez dakien jende mordoa. Eta eurentzako, ireki nahi dut berriro San Felipe eskola mitikoa. Alferrontziak eta biurriak bide xuxenetik eramateko. San Felipe maitea! Gracias betea ze sustoa! Tira, barka itzazu andereño agurgarria, monstru hauek ez baitakite zer egiten duten. Monstruak? Gu monstruak? Ibai eixe da monstru eta itxusia. Arpegi txurri eta belarri gorri hoiekin. Zimel eta psikotropikoa ematen du. Hastakillo ganberroak! Nire eskola berrian matrikulatuko zaituzten eta kitxo! Gu zintzotasun eskolan? Txiribitun eta biok? Ni pentsa, ez dugu txirrien antzera bukatu nahi, Olako xarrin buru aurpegiarekin! Guk nahiago genuke biurrien eskolara joan, Xaterako korroskadak botatzen ikastera.
Ara, Santa Lucia Periako zerria. Ene, eserizuen lekuetan lan itzele egin beharko duguta. Pena, txibiton, kaka egin du, kaka. Andereño agurgarri eta jakintzua. Aldez aurretik, eskerrak eman ditut gaur guk hemen jasoko ditugun ikastaldi garrantzitsu, interesgarri eta paregabeengandik. Pelota! Boing, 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 boing. Lehenengo ikasgaia errepasatuko dugu. Nik zerbait esango dizuet eta zuek ahalik eta edukazio onena zerantzun behar didazue, bai? Andereño agurgarria, nik bai, ni behintzat edabaz saiatuko naiz horretan. Bai noski. Zurekin hasiko naiz orduan, txirri. Zer esango zenidake? Gaur oso dotore jantzita zaudela esango banizu. Mil esker esango nizuke, noski, edo eskerrik asko, edo eskerranitz, edo merci beaucoup, ala muchas gracias, edo molto grazie, edo thank you very much. Mirri eta txiribiton! Ea, urrengoaren txanda. Kaixo, Mirri, egunon? Agur txotxola, melokoton. Oe, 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 oe. Oso bikain. Tontolapiko bikaina zarazu, bai? Egunon, erantzun behar duzu, edo berdin, edo ala ekarri? Jopenak, xaspergarria den zintzoa izatea, Eta zuk, txiribiton, zer azalduko duzu gaur? Ave Maria Purísima! Kalamidade hutsa zara! Txiribitonek ondo erantzun dizu, Bai, gaur afaltzeko hain zuzen, babarrunak bai ditugu, eta babarrunak jan eta gero, kokolixonek puskara atomikoa botako bai ditu. Ene. Azterketa teorikoa behintzat ez duzu egain ditu. Barkatu atrebentzia, Andereño agurgarri eta jakintzua, baina ezin gaituzu berdin epaitu hauek eta ni. Hauek egin duten erakustaldia guztiz patetikoa izan da, bai, baina ni neuk argi eta garbi utzi dut, ni pailazo zintzoa naizela, argia, fidela, zintzoa, eta beti nagoela presto gauza berriak ikasteko. Bai, jauna. Andereño. Bai, Mirrin? Begira txirri edukatua, nola dagoen siesta egiten eskolan erdian, edo eguzki hartzen edo... Txirri! Bai, Andereño. Zer, pamplinas, turismo egiten? Ez dakit ze gertatu zeidan, kasu labaindu egingo nintzen, edo... Turista patinadorea! Ara, txirrin, zu zarelako bigarrengo aukera emango dizut. Baina ondo konzentratua ditu, ganoraz portatzen jakin behar duzu. Bai, Andereño, baina hori da nire bizitzan helburu bakarra, egitan? Gezurra, guri plastada ematea, hori sedukide bizitzaren helburu bakarra. Ea, entzun ondo, txirri. Boing. Entzun ondo, txirri. Ariketa zaila jarriko dizut. Imaginatu, bi adiskide berezi gonbidatu dituzula afaltzera. Mirri eta txiribiton. Ea,
Maria. Bai, andereño. Tira, 3 izango garenez, lenda bizi, goseak asetzeko, 3 plater jarriko ditut bakoitzarentzat bat. Gero egarri dagoenari, eztarria guztia alizateko, edalontzi bana jarriko diot, bai noski. Ondoren, zopa beroa hartu nahi dutela. Ba, zopa behar bezala edateko, dastatzeko, goilara bana. Eta oiasko goxo airensten laguntzeko, sardeska bana bakoitzari. Ondoren, mutur zikinak behar bezala garbitzeko, serbileta bana. Eta azkenik, azkenik, gauzarik ederrena, postre eder bat egiteko, tarta zoragarria bazkari azkenerako, eta kabo nire lana. Ikaragarria, Txirri, alucinantea! Txalo, bero, merezi duzuko, txalo! Mirri, Txiribiton, espabilatu! Lan zaila izango duzu ez zuen lagunaren marka betzen. Sí? Ea, imaginatu, 2 adiskide berezi gonbidatu dituzuela. Txirri eta ni neu adibidez. Ea ba, jarri maia. Ba, aurreneko kontua xapixikin hauek, fuera, istu ebazatako balio. Bai, eta platerak ere guri zezki gustatzen gu normalean, kasuelatik, Zuzelen, kasuelatik jaten baitugu, basoak ere ez ditu erabiltzen. Goke, horrendik eraten baitugu, txurrutaka. Hau baliegarria da, baino, perkusio eskola dago. Para! Baina bestela baingo txizkute balia. Hau tarteka Txirriri xastaiteko iburdian ere erki dator, baina bestela. Erki, oin bila nola dagoen, maia txukun garbi, hemen ukondu jartzeko, jaina jartzeko, prefekto. Ja, tarta ez du zaigu. Tarta? Egi etxaten nahi? Tarta hau beste munduko hausa, nahiko eskasa du. Badakitxe izango den honena? Kondarrak gonbidatu nagusiari ematea. Ondo iruditzen, Txiriton? Goxe bat. Txiriton, eman postrea! Ederki egin dugu, Txiribiton eta biok, munduko zintzoenak eta edukatuenak gara, Koko, Txiribiton eta biok bakarrik ez, Txiribiton, Mirri eta Zintza! Zintazuk eta mutiko alai bihurri eta azkarra. Ez da geldirik egoten ez zaituzten bakea. Zintazuk, Jopela, Txiribiton, nolako isiltasuna, uste diat pasatu egin garela. Pasatu egin gara? Bai, pasatu egin gara. Zintzu egitak izan gara, eta deno flipatuta geratu dira, bai! Txirri, ez natu! Txirri, Mirri eta Txiribiton! Hartu
Jopilas eta jopelas. Txiribiton, okerreko taktika erabili diegu, Antza denez, bihurri xamarrak izan gaituke. Zaudete isilik bengoatik. Gaurkoz bukatu data eskola. Eta hau, alabazan edo ez bazan. Sar dadila, kalabazan, eta atera dadila, Zumarragako plazan. Lagunok, ez esan inori hemen nagoela, batez ere Maitaneri, ados? Zuek nauzu ikusi, bale? Lagunok, barkatu, baino nik ikusi alduzue, Pepillo. Munduko txoriburu guztien txapelduna. Bai? Eta non dago demonio bihurri hori? Non? Hemen? Hor? Hemen? Zer hemen? Ulertzen dut. Kolarra hau eskutatuta dago, ezta? Bankoren atzean? Aha. Pepillo, aski da, ateraz zure gordelekutik berehala. Ara, apatxien buruzagi orain oialoka bihurtu zaigu. Ixo! Utzi ergelkeriak egiteari eta eman arpegia bengoz. Jau. Jau? Jau. Rekete jau. Ni Pepillo xexen xuxen. Eta zu? Ederki dakizu nik nor naizen, Eta oraintxe bertan eraso gaiztoa egin didazu arkuarekin. Jau. Ez dia buruan. Rekete jau. Horrek min gutxi. Arrazoi duzu bai. Honek ez din minik egiten ez. Beste honek baizik. Jo, jau. Lehen ipurdi polita, baina orain politagoa. Lasai, morrosko oraintxe jarriko izundik eta ipurdia zuri xuxen, bai jauna! Pello buru soila data eltxoek eltzen diote, ama betik jandabi jantzitxanoa arlote. Txiri, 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 txo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Altza Felipe. Trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.
Thank you.